2020 urte berezia izaten ari da, bai, baina indarkeria sexistari aurre egiten eta gainditzen jarraitu behar dugu. Etxean eta kalean, bakarrik eta taldean, eta nola ez. Gau eta egun beldurbarik jarrera erakusten jarraituko dugu. Iritsi da, beldurbarik 2020 lehiaketa! Araban, Bizkaian edo Gipuzkoan bizi edo ikasten baduzu, eta 12 eta 26 urte bitartekoa bazara, animatu lehiaketan parte hartzera. Parte hartzea oso erraxa da. Beldurbarik jarrera adierazten duen bideoa egin behar duzu. Asko jota, 3 minutuko bideoa izan behar da. Irailaren 14tik azaroaren 5 bitartean, epea zabalik dago bideoa bidaltzeko. Eta, zer da beldurbarik jarrera? Kultura matxista eta indarkeria sexistaren adierazpenak eraldatzeko konpromiso pertsonal zein kolektiboa adierazten dituzten jarrerak dira. Alegia, neska-mutilek ezberdintasun egoerei nola egiten diegun aurre erakusten duten jarrerak. Errespetuan, askatasunean, autonomian, erantzunkidetasunean eta indarkeriaren bazterketa irmoan oinarritzen direnak. Adierazi non aurkitzen duzun zure bizitzan kultura matxista eta indarkeria sexista. Erakutsi nola egiten diezun aurre neska-mutilen ezberdintasun egoerei, mikromatxismoak identifikatu eta horien inguruan gogoeta egin. Partekatu beldurbarik jarrera eta irabazi!